Gaueko 11:25 orain minutu gutxi amaitu da Txapeldunen Ligako lehen fasea. Egia esan zirraragarria izan da, joan den urtean ere halaxe izan zen, zenbait talde jardunaldia hasi aurretik barruan zeuden eta kanpoan geratu dira, beste asko aldiz alderantziz kanpoan zeuden eta sartu egin dira, sekulako zoramena izan da eta azkenerako sailkapena honelaxe geratu da, lehenik eta behin sailkapenaren berri emango dugu eta ondoren gauza nabarmenenak edo azpimarratuko ditugu eta apur bat zenbait alderentzat ere lehen fase hau nolakoa izan den ere aztertzen saiatuko gara. Kontua kontu, sailkapena honelaxe amaitu da, bai Arsenal eta bai Bayern Munich sailkatuta zeuden, zuzenean lehen 8 artean gaurko jardunaldia hasi aurretik ere, Arsenalek hala ere irabazi egin du, 8tik 8 norgehiagoka irabazi ditu Mikel Artetaren taldeak, egia esan sekulako denboraldia egiten ari da bai Txapeldunen Ligan eta baita Premierrean ere, Bayern izan da aipatu moduan bigarren, hirugarren Liverpool, laugarren Tottenham, Barcelona bosgarren, Chelsea seigarren, Sporting Portugal gaur Athletic irabazita zazpigarren eta Manchester City 8garren, hauek beraz zuzenean final 8renetara sailkatu dira eta final 16renak jokatu beharko dituzte. Real Madridek, orain arte lehen 8 onenen artean zen, Álvaro Arbeloaren taldea, baina gaur partida epiko baten ostean, esan gutxitan ikusiko zeiren alako norgehiagoka epikoak futbolean, tarteka bai noski eta izan dira, baina gaurkoa bereziki izan dela esango nuke. Inter ere hortxe izango da, playoffa jokatu beharrean, Paris Saint-Germain, joan den urtean bezala beraz egungo txapeldunek playoffa jokatu beharko dituzte. Newcastle, Juventus, Atletico Madrid, Atalanta, Bayer Leverkusen, Dortmund, Olympiakos, Mendilibarren Olympiakos ere sailkatu da, hori ere albistea da, izan ere jardunaldia hasi aurretik kanpoan zen, Jose Luis Mendilibarren taldea. Brujas, Galatasaray, Monaco, Karabaj, Bodo Glimt eta Benfica izan da azken unean, azken atzean Anatoli, orain txesango dizuete abizena, Anatoli Trubinen gol baten ondorioz sartu dena, ia esan horreixegatik izan da bereziki epikoa gaurko jardunaldia nola amaitu den ikusita, eta kanpoan geratu dira berriz, Olympique Marsella, Pafos, San Gilos, PSV, Athletic bera, Napoli, Kopenhague, Ajax, Eintracht Frankfurt, Slavia Praga, Villarreal eta Kairat Almaty, gogora ezagun Eintracht Frankfurt, Slavia Praga, Villarreal eta Kairat Almaty jardunaldi hasi aurretik jada kanpoan zeudela. Kontua kontu, Lisboan gertatu denarekin hasi behar dugu, izan ere partida epikoa izan da. Real Madridek aurre hartu du markagailuan, Kylian Mbapperen gol eder baten ostean buruz, Raúl Asensioren erdiraketa esan bikaina izan da, eta frantziarrak ezin hobe sareratu du baloia Real Madridi sailkapen zuzena, final 8renetako sailkapen zuzena are gehiago edo tartea behintzat beste taldekiko are gehiago handituz, baina gerora beste partida bat izan da, Madrilek lortu du, distantzian moztea behintzat, 3-1 galtzen joan ostean 3-2 hori jartzen, baina egia esan Anatoli Trubine gaur egin duena, urrengo behar bada 10 bat urtetan edo ez du ikusiko. Epikoa izan da, benetan Benfica kanpoan zegoen, Jose Mourinhoren taldea, eta ara non azken minutuan Anatoli Trubinek buruz, azken baloi geldi horretan Benficarentzat azken jokaldia, eta erabakigarria zen horretan, Anatoli Trubinek gola egin du, eta esan bera izan da gaurko protagonista nagusia, inolako zalantzari gabe, aipatu moduan alakoak oso gutxitan ikusiko ditugulako, atezain batek gola sartzea bere zaila da atezain batek, eta are zailagoa oraindik gaurkoa bezalako bat, baina kontua kontu gertatu da, eta horrek noski Benficari beste pala bat emango dio Txapeldunen Ligan, eta playoffa jokatu beharko dituzte, bai, baina
Hala ere, Jose Mourinhoren taldeak hortxe jarraituko du beste bi partide izango ditu behintzat, eta noski borrokatzen eta beste modu batera ikusiko ditu gauzak une honetan logikoa den moduan Portugalgo entrenatzailearen taldeak. Bestalde, Real Madriden inguruan ere hitz egin behar dugu, izan ere Álvaro Arbeloaren taldeak ia dena alde zuen, partida irabaztearekin nahiko zuen, lehenengo 8 artean sartzeko, baina ez du lortu partida irabaztea, favorito zen Madrilgo taldea, baina bigarren urtez jarraian playoffak jokatu beharko dituzte, 9. postu horretan geratu dira 15 punturekin, ez dute berdindu ere egin Manchester City 8. Hauek 16rekin amaitu ditute lehen fase hau, eta kolpe gogorra izan da gure Real Madridentzat, azken finean, Espainiako kopatik kanpo daude, ligan ere, une honetan Bartzelonarengana hurbildu dira, baina egia da, Álvaro Arbeloarekin aurre ikusten zen edo bazirudien iraultza horrek edo etena izan duela gaurkoan, Benficaren aurka galdu bakarrik ez, baizik eta denboraldiaren exigentzia fisikoari dagokionez areagotu egin baitu Real Madridek, eta hori noski ez da inoren gustokoa, ez da talde bakar baten gustokoa, aldeak horrela handitzea edo, ezta. Eta, bestalde harrigarria, baita ere Paris Saint-Germainek playoffa jokatu behar izatea, joan den denboraldian halaxe irabazi zuen, Txapeldunen Liga Luis Enriqueren taldeak, eta aurten ere, beretzat gorde nahi badu Txapeldunen Ligako kopa preziatu hori, berdin egin beharko du, berriro ere playoffak jokatuz. Eta, bestalde Interrek ere jokatu beharko ditu playoffak, Atletico Madrilek ere, esan Bodo Glimtek sekulako meritua dauka, sekulako meritua, hor badira 3 talde, hain zuzen ere Bodo Glimt Karabaj gaur sekulako jipoia jaso du, 6 eta gutxi irabazi dio Liverpoolek Anfielden, eta hala ere, sailkatzea lortu du Karabajek. Ikeragarria izan da, benetan, gutxitan, gertatuko zaie hau Karabajekoi azken partidetan gainera 4 puntu, besterik ez dituzte atera 15-etik, eta hala ere, sailkatzea lortu dute, beraz meritu handiko garaipena baita ere, kasu honetan garaipena ez, baina sailkapena Karabajena. Bodo Glimt, zer esan Bodo Glimten inguruan, sekulako meritua dauka Norvegiako taldeak, jende asko hurbildu da gaur Madrid aldera Norvegiatik, eta merezi izan die hurbildu izanak, eta esan halako talde bat, ez hain liga apalekoa, Norvegiakoa bezalakoa, Txapeldunen Ligako hurrengo fasean playoffetan mintzat egotea, albiste ona da, ez, honek erakusten duelako formatu honek baduela zentzua, ez ustekoak egon daitezkeela, esate baterako Olympique Marseille, Athletic Napoli bezalako taldeak kanpoan geratu eta Bodo Glimt bezalako talde bat sartzea, hori noski beti pozgarria, ez da. Eta, Napoli ere kanpoan geratu da, esan Italiako egungo txapelduna kanpoan geratzea hori ere ez genuen espero, baina azken partidetatik, 5 puntu besterik ez dituzte atera, eta ez zioten ongiekin Txapeldunen Ligari, eta Olimpiakos ere, Mendilibarrekin, egia esan zustekoak izan dira, esperotako sailkapenak ere noski, baina, horrelaxe geratu da 8. jardunaldi honetan Txapeldunen Liga, eta noski, hemen kirolunean jarraituko dugu jarraitzen, eta ea zer ematen duen hurrengo zozketak.